Esan nion alako batean neure buruari. Idaztera noa, eta Hilda Banego bezala idatzeko dut. Nabokovek bezala, Arestik bezala. Artara, ez dizkidate liburuak erreko. Ez didate lumak enduko, ezin izango dut. Esan nion urrena nere buru barruko basurdari. Kantatzera noa, eta Hilda Banego bezala kantatuko dut. Koenek bezala, laboak bezala, hartara ez dizkidate estenotokiak erreko, mikrofonoak enduko, ezin izango dute. Esan nion azkenez nire buru barruko iguanari, margotzera noa, eta Hilda Banego bezala margotuko dut. Artzinbolok bezala, elboskok bezala, hartara ez dizkidate kodorak erreko, entzelak erreko, ezin izango dute. Maina honaiakin batean, ohartu nintzen, ez nengoela Hilda.